Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri final handira. Gaur, buruz burukoan, mano a mano, tet a tet, Julen Goikoetxea Orbegozo eta ni neu Goiuri Ezarandia. Leia paregabea. Zaila esan zaila izan da honaino iristea. Atzean utzi ditugu beste lehiakide guztiak eta gaurkoan, mahai handi honetan soilik 2 pertsona elkartu gara. Az dadila norgehiagoka. Bik ezin dute dantzatu batek ez badu nahi, beraz, Julen dantzatu nahi duzu? Bai, zer nahi duzu? Fandangoa, batxata, mamboa, edo tangoa agian. Ez, klakea. Gaur, maiatzak 25, klakearen nazioarteko eguna da. Klakea soinudun zapatekin oinak erritmikoki mugitzen egiten den dantza mota da. Klakerak oinetakoek metalezko xafla batzuk dauzkate zolan eta lurrean joaz perkusio instrumentu gisa erabiltzen dira. Bill Bojangles Robinson dantzariaren omenez aukeratu zuten maiatzaren 25 nazioarteko eguna ospatzeko. Robinson, klake dantzari eta aktore estatuatuarra izan zen, 20. mendeko lehen erdialdeko artista afroamerikarrik ezagunena eta soldata handiena zuena. Bere ibilbide luzean zehar, minstrel ikuskizunak, bodebilak, Broadwayko zirkuitoko antzerkia, industria diskografikoa, irratia, zinema eta telebista landu zituen. Bere dantzarik ezagunena eskaira batean egiten zuen dantza zen. Ekintzaile handia izan zen Bill Robinson. Dallasko polizia konbentzitu zuen bere lehen polizia afroamerikarrak kontratatzeko, eta Bigarren Mundu Gerran Roosevelt presidentea presionatu zuen soldadu afroamerikarrek tratu bidezkoagoa lortzezaten. Entzuten ari garen hau, Stromae abeslariaren Papaute abestiaren klakezko bertsioa da, izugarria. Hala ere, nien naiz dantzan oso ondo moldatzen Goiuri. Ez. Badakizula uste du gainera. Agian beste lehia mota bat egin beharko genuke, ez dakit, bakoitzak efemeride bat hartu, eta bi hoien arteko txapelketa egiten badugu? Bale, ados, bi idazle hartuko ditugu adibidez. Ralph Waldo Emerson eta Douglas Adams. Nik aukeratzen uzten badiazu Emerson aukeratuko dut. Bale, zuretzat Emerson. Gaurko egunez jaio zen idazle, filosofo eta poeta estatuatuarra. Tradizio eta sistema dogmatiko ororen etxai, joera individualista, panteismo mistikoaz lotu eta transcendentalismo deituriko erligiozko filosofia sortu zuen. Ez lo kanta, ez olerki, entziriak ere serki. Ez lo kanta, ez olerki, entziriak ere serki. Egun senti, hemen bihar gaur da beti. Triste dago lurrozoa, da lur jota itxasoa. Triste dago lurrozoa, da lur jota itxasoa. Nik Douglas Noel Adams aipatuko dut. Ingeles idazlea, humorigilea eta dramagilea izan zen. Haren lanik ezagunena The Hitchhiker's Guide to the Galaxy edo Galaxiako autostoplarien gida eleberri serie izan zen. 1978an irratsaio bezala sortu zuen eta gerora eleberri bilakatu zuen. Adams ingurugiroaren aldeko ekintzailea izan zen, teknologiaren maitalea eta ateo debotoa. Eta Goiuri, gaurko egunez jaio edo zendu zen, ze bestela uste dut buruzburuko hau nik irabazi dudala.
Ez, egia da. Etzenez gaurko egunez jaio ez eta hil, baina bere omenez, maiatzaren 25 toaiaren mundu eguna da. Que se vaya pa la playa. Que no, tire la toalla. Que se vaya pa la playa. Que no, tire la toalla. Que se vaya pa la playa. Que no, tire la toalla. Que se vaya pa la playa. Agarra Goiuri, toallaren mundu eguna? Zer? Bai. Ba, toaiaren mundu eguna 2001 aurrera ospatzen dute askok. Idazlea hil eta 2 astera hain zuzen ere. Egun horretan, fanatikoek, zaleek, toaia bat hartzen dute eta egun osoan kaletik eramaten dute. Autostopista galaktikoren gida lanaren oroimenez. Izan ere idazleak liburu horretan esaten du, autostopista galaktiko orok toaia bat eraman behar duela gainean. Tira bai esan, kontatu duzunarekin hautsita utzi nauzu eta pusterri bat zuretzako, hau zuk irabazi duzu. Iuhu! Bai, egia da. Efemeride hau pixka bat frikia zen. Gaur harrotasun frikiaren eguna ere bada. Ojo. Maiatzaren 25 urtero bezala frikien egun handia da. Eta aurten gainera, egunak Star Warseko lehen filmaren estrainaldiaren 45. urteurrenarekin bat egin du. Oh. Bere definizio herrikoi oinarrizkoenean eta ezagunenean, zerbaitekin obsesionatuta dagoen oro, bere zaletasuna edo zein delarik ere, deskribatzeko erabiltzen da friki hitza. Ta zuzenean, ingelesezko freak hitzetik dator, hau da, arraroa edo munstroa esan nahi duena. Teorian, futbolaren, eskaladaren edo rol jokoen frikiak egon daitezke. Hala ere, definizioa denborarekin mugatuz joan zen zenbait motako zaletasunekin edo gai oso zehatzekin obsesionatuta zeudenak deskribatzeko. Esate baterako, Star Wars zaleak, ordenagailu joko zaleak, anime zaleak, eta bar. Beraz, esan dezakegu, gure entzuleak bigarren kafearen frikiak direla. Hori da. Ojalá que llueva café en el campo, que caiga un aguacero de yuca y té, del cielo una harina de queso blanco y al sur una montaña de berro y miel. Oh, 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 oh. Ojalá que llueva café. Café en el campo, peinar un alto cerro de trigo y maíz. Bigarren kafearen friki izateak zaletasun ugari hartzen ditu bere baitan. Kafea bera, dantza, literatura, filosofia, politika, teknologia. Eta musika, gaur gainera astazkena da. Eta badakizue astazkenetan bereziki musika izaten dugula izpide. Gaurkoan Gatom dator. Edo tira beste modu batera esan da, Inigo Iriondo musikari bermiotarra. Lana aurkeztuko digu. Zara neure lamine Desaiektu juketu zer zelebe Idazten gozotan badizi leben Izarrak azitu dikatzen zaitzut buruen Mistiko gauze txarrak zeurondun baduez Xamaz, maite zaitzut gogoz Due joli como la flor de un roche Xamaz, ire bazten doten poz Tu me fais sentir beaucoup de choses. Eta doinuetetik aratago tartean, Iñaki Lasaiturak Maia Beitia Agirre filosofari eta sindikalista elkarrezketatu du. Gurean ezaguna dugu Maia gure laguna da, baina ea zein abesti aukeratu duen. Nik badakizkit, Goiuri. Ui, hauai. Baina lasai. Ez dizkizuet eta esan gorenik. Ez duzu spoilerrik egingo. Ez. Bueno, horrez gain, Erresuma Batuan egin duten ikerketa baten arira, emakumezko lidergotza duten taldek jaialdietan duten presentzia aztertuko dugu. Edo behintzat gure iritzia emango dizuegu. Aurrera pentso bat egingo dizuegu. Oraindik gizonezkoen taldea gailentzen dira. Ai, ene.
Bueno, tira, hasi egingo gara, su hartu aurretik. Maiatzak 25 ditu, hau, bigarren kafea da, eta gaur, asteazkena da. Zuekin norgehiagoka garrantzitsu honetan, Julen Goikotxea Orbegozo. Arratsaldeon. Eta hemen ez dago beste inor. Bueno, tira bai, ni. Goiuri ez izarandia. I've been holding my breath, I've been counting to 10 over something you said. I've been holding back tears while you're throwing back beers. I'm alone in bed. You know why I'm afraid of change. Guess that's why we stay the same. So tell me to leave, I'll pack my bag. Hemen gaude, Julen eta biok, bigarren kafearen 206. saioan, arratsaldeko 4 eta 12 diren honetan, saio honi hasiera emateko prest, baina hasi aurretik txata irakurriko dizuet, ze hemen mezu asko daude. Alde batetik esaten digute, geroz eta gutxiago zarete. Bai, tira, momentu honetan, 2 pertsona gaude gure mai honetan, 3 errege edo erreginen maila izaten den honetan, baina laistar etorriko da jendea. Gonbidatuak etorriko dira, beraz, lasai egon. Iñaki Lasa oporretan, ze ondo bizi den Andoa Indarra. Sekretutxo bat kontatuko dizuet. Ez dago oporretan. Lanera joan da. Urrutira bidali digute lanera, baina oporrak ez dut uste oporrak direnik. Gero, ze gehiago jartzen du hemen. Goiurik nahi du Julenek dantzatu, baino ezin. Egia da, Julen, klakeatza izu gustatzen? Gustatu, bai. Ja, perkusioa da, eta zu perkusionista zen. Bai, baina klakea egiten hasita ez dakit. Erietxean bukatuko genuke ziurrenik. Zure txorkatiak klak egingo luke? Bai, biek akaso, eta Zistako, uste dut, ez delako meni. Gorkak dio, aizu, ni naiz frikia, influencerra bai. Bueno, Gorka orduan, influencerren nazioarteko eguna begiratu beharko dugu egutegian noiz den, ze gaur aipatu dugun bezala, arrotasun frikiaren eguna da, eta zu ez balin bazara frikia, batzaitugu zorionduko. Maite dutak prest. Bai. Bale, horlaxe, hasi, gaur ez dago beste aukerarik. Bueno, izan gaurkoan maite dutetik gehiegi ez duen zerbait ez, maite duteza gehiago da. Azken orduotan bolo-bolo biliden albiste hori ez, estatu batuetan, Texasko Ubalde herrian, bertan gazte batek bertako eskolara armatuta sartu, eta 21 pertsona hil ditu, 19 ikasle eta 2 irakasle hil ditu,
gero erasotzailea bera ere uste dut poliziak hil duela, eta kontu beraz, hortxe, beste eskoletan, estatu batuetan, hainbatetan entzuten ditugune tiroketa horietako bat, kasu honetan, 20 hildakotik gora utzi dituena, eta albistea bera aztertzea edo komentatzea baino gehiago Juri, iruditu zaitu edo pentsatu dut, estatu batuen eta armen arteko nolabaiteko erlazio hori edo kontrola ezina dirudien gauza hori, kontrolatu ezina edo kontrolatu nahi ez dena edo ez dakit nola esan. Azteko pixka bat testu ingurua jarriko dugu, askotan entzun izan dugu, bere garaien presidente izan zenean Barack Obama, orain Joe Biden bera ere bai ez, armen erabilera hori murriztu behar dela, legeak zorroztu behar direla, zerbait egin behar dela, Bidenek berak atzo, armen lobiari aurre egiteko garaia dela ere esan zuen. Baina kontu presidenteak pasatzen dira, urteak pasatzen dira, eta horrez du inork ezer egiten. Ez dakigu, ez dutelako nahi, ezin dutelako. Hor bada erakunde bat, estatu batuetan, riflearen elkarte nazionala edo deitzen zaiona, armen erabileraren defendatzaile nagusiak dira, eragin handia dute, botere handia duen erakundea da, Alderdi Errepublikarreko kide asko bertako kide ere badira, eta elkartea babestu eta auspotzen dute. Gainera, Donald Trumpen agintaldian, lehenago Obamarekin galdutako protagonismoa eta espazioa ere berreskuratu dute, eta esan liteke, nolabait ere, arrotuta edo berriz ere haize alde duten sentsazioarekin dabiltzala. Hori alde batetik, bestetik, badago, estatu batuetako konstituzioaren bigarren emendakin bat, eta emendakin horrek gutxi gora bera hauxe dio, segurtasunaren izenean, ez dela armak izateko edo armak gainean eramateko eskubidea urratu edo mugatuko. Hori 1788koa da. Itxasozko lege horren izenean zenbat eztabaida. Bai, eztabaida eta zenbatek ateratzen dioten probetxua lege horri. Pixka bat gaurkotasunera itzulita, 1788tik gaurkotasunera itzulita, 2008ko sententzia batek, alor horretan ere gauzak nolabait aldatu zituen, nolabait ere armen erabilera gehiago mugatzen zen estatuetan. Ordura arte, Washington estatuan esaterako, hiri bateko edo estatu horretako agintariena zen herritarrek armak eraman ahal izateko eskubidea zutela esatea edo zehaztea. Baina tira, herritar batek elegitea jarri zion arau edo dena delako horri, eta epaitegi gorenak arrazoia eman zion, eta eskubidea, da norbanako herritarrena edo eskubide individual bat izatera pasatzen, horrek nolabait ere, kontrol ezak gehiago edo armen inguruko kontrol hori murriztuz. Armen gaiaren inguruan estatu batuetan gizarte zatiketere badagoela esaten da. Estatu batuaren 52ak esaten du legeak zorroztu egin beharko liratekeela armen erabileraren inguruko legeak. 35ek bere horretan utziko lituzke eta 11ak are eta malguago jarriko luke legedi hori armen erabilera oraindik eta libreagoa izateko. Eta amaitzeko beste datu batzuk gaur egun, estatu batuetan, 270 eta 310 milioi arma artean daudela kalkulatzen da. Zenbat? 270 milioi eta 310 milioi artean. Hor, tartea zabala da, baina tira estimazio bat edo egiten dutenean, hori ateratzen dute. Biztanleriaren 42ak du arma bat, gutxienez arma bat, etxean. Hoietatik 3 laurdenak gizonezkoak dira, eta hoien 80 azal zurikoa. Eta horrek nola bitere Donald Trumpen kanpainara eraman hau, nola berak esaten zuenez, estatu batuetan gizonezko zurientzako lana berreskuratu behar dugu, gizonezko zuriek boterea berreskuratu behar dute, eta horrek ondorioz, beste ondorio batzuk ere ekar ditzake. Hau guztiaren ondoren, ze hausnarketa, badagoela ez dakit nola deitu, establishment bat edo zerbait armagintzaren edo armaen erabilera horren inguruan estatu batuetan, eta horren kontra hitzerdi bat esaten duen presidenteak ere, munduko botere guztia izan da ere, ikusten dela Juan presidenteak etorri, zer egin gutxi dagoela. Ados nago, ni haitu naiz azken orduetan Twitterren txio asko ikusten eta benetan asko errepikatzen zen kontu bat izan da eskola batean gertatu dela, eta gurasoek seme-alabak eskolara bidaltzen dituztela beraien
babesleku gisa, ez? Eskolan ondo zainduta egoten dira aurrak, irakasleek eta eskoletako langileek sekulako lana egiten dute horretarako. Espazio seguruak dira umeentzako eskolak eta hala ere, zuk espero ez duzuna, sekula espero ez duzuna gertatu da eskola horretan eta irakurtzen nuen, ez? Norbaitek jarri du egongo dira une hauetan, gurasoak umeekin ohean ipuinak irakurtzen, lokartu aurretik eta kopetan muxu ematen, eta beraiekin egunaren azken orduak igarotzen, eta ziur nago guraso askok buruan edo pentsamentu horien atzealdean dokotela kezka bat, eta bihar eskolara bidaliko dut nire alaba edo bihar eskolara bidaliko dut nire semea, eta kezka horrekin bizitzea ez dakit neurtu daiteken. Ze zaro gogorra iruditzen zait, beraz, zure maite dut ez hausnarketa informazio horrekin, ados. Colors dripping off, colors dripping off. Falling, dreaming, talking. Baina nik maite duta daukat gaur. Pixka bat giroa alaitzeko edo pixka bat tortilla honi huelta emateko. Bota. Atzo lagun batek albiste on bat eman zidan. Bere bizitzari buruzko albiste bat. Ta ni asko postu nintzen. Albiste horrengatik. Tarduan egon gilan hizketan. Gero ez, eta albiste honek nola aldatu dion momentu honetan bizitza, eta lehentasunak, eta nola dabilen, albistonen inguruan, gauzak antolatzen. Eta ni asko postu nintzen, eta agurtzerakoan esan ziten, eskerrak eman behar dizkizut, hainbeste posteagatik. Eta esan nuen, ama? Eskerrak ematen dira horrengatik? Bitxeiru ditu zitzaidan, eskerrak hainbeste posteagatik. Eta niri, ez dakit, berezko erreakzio bat izan zen, enun pentsatu postu egin behar naiz eta aleginduko naiz posten edo, ez horrela naturalki atera zitzaidan, baina berari ilusio egin zion, eta bere aurpegian nabaritzen nuen ilusio egin ziola, eta oso momentu politia izan zen, ze geratu ginen biok, baina nola eskerrak posteagatik, noski postuko naizela, baina, eske, eta biontzako izan zen momentu bat, ez dakit zer gehiago esan, eta besarkada bat eman, eta listo, baina oso politero ditu zitea da momentua. Momentua bera oso polita da. Horrek ero agian behalde bat izan dezake, untxatzen duzula kaso baten bat ez zen postuko. Tira, hori ja bestelako kontu dira, eta historiaren aldo politarekin geratuko gara, ez da? Hori da. Even though I know it's not so distant, oh no, I still wanna reminisce it. I think of the night in the park, it was getting dark and we stayed up for hours. What a time, what a time, what a time. You cleaned up my body like you wanted it forever. What a time, what a time, what a time for you and I. What a time for you and I. I know we didn't end it like we're supposed to, and now we get a bit tense. I wonder if my mind just leaves out all the bad parts. I know we didn't make sense. I admit it that I think about it sometimes. Eta maite dut ez bat, eta maite dut batekin aurrera egingo dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But you never. Aizu, Julen. Bai? Udara honetarako lortu dituzu sarrerak jaialdiren batera joateko? Oraingoz ez.
Ba, egizu gure lankide hoiena asteburuan Primavera Sound jaialdira doala, Barcelonara. Zein bidea? Ba, uste dut lagun bila zebilela. Bai, Bai, beraz, agian... Itzegin beharko dut. Agian itzegin beharko duzu, bai. Zuk badauzkazu? Nora baiterako? Nik plan pare bat dauzkat buruan, baina oraindik finkorik ez. Ez dut sarrerarik erosi, baina ideia batzuk badauzkat. Gustatzen zizkizu, horrelako jaialdiak festivalera zara? Ba, kontzertu zaleagoa naiz. Hau da, kontzertu solteak gehiago gustatzen zaizkit jaialdiak, baino naizelako pixka bat senyora. Eta orduan, ba, ez dakit, korrika estenatoki batetik bestera eta kontzertu motzak ikusteko eta ordu asko leku berean eta jende askorekin eta nekatuta eta batzutan pixka bat horrela pentsatzen dut eta pereza ematen dit. Gero joaten naizenean oso ondo pasatzen dut. Baina ideiak gehiegi nau erakartzen. Hau da, naiz BBK-ra kanpindendarekin joaten den horietakoa. Ados. Hala ere atortxurroken egon izan du naiz pare bat aldiz eta beti ondo. Horrelakoak, a ber, hori ere bizitzako esperientzietako bada, horrelako leku batera joan, asteburu horrela bota, kanpindendan gehiago etzarela joango zure buruari hainbatetan esatea, baina nik ere esan duzunarekin ados, ni ere kontzertu soil edo solten zaleagoa naiz, ze horrelako eremu handiak eta festivaletan egoten den giroak berak nolabait ere gainditu egiten hau une askotan, eta nik uste musika kontzertu batez gozatzea edo musika kontzertu bat ikustea joatea zaratagoko esperientzia bat bihurtzen dela askorentzat. Gainera aurten eromena izango da, ze jendea jaialdi gogozabil, jaialdi gozez, azken bi urte hauen ondorioz, eta nik uste dut aurtengo jaialdiak, lehen jaialdi batzuk erraldoiak izaten baziren, aurten are erraldoiagoak izango direla. Bai, eta gaineskaintza edo overbooking egoera bat ere, akaso bizitu dezakegu, ze, claro, jende asko dago, 2020an eta 21an, bueno, 20koak ez ziren egin, 21an akaso zalantza gehiago izan zen, eta orduko kartelak atzeratu dituztenak, artista berriak eta sartu, eta festival oso handiak prestatzen ari direnak, gero daude, nolabait ere, pandemia maiera edo pandemiatik ateratze honek bultzatuta, festivalak egitera animatu direnak, eta noski, egutegian guztientzako lekoa egitea ere, ez da erraza, baina tira ondo iruditzen bazaizu, festivalak ardatz hartuta, gaur ikusi dugun datu edo inkesta baten ingurukoak landuko ditugu. Oso ondo. Zer dio ikerketa edo okerketa horrek? Datu interesgarriak utzi dituen ikerketa bada, baina tira, lehen da bizi ere, jaialdien edo festivalen testu inguruan sartuko gara, esan dugu, uda badatorrela, eta bi urte hainbat jaialdi egin gabe egon ostean, berriz erate joka ditugula jaialdi handi horiek, uda partean espazio handietan egiten diren jaialdi handi horiek, eta azken urteetan jaialdi handi horiei begira, nolabait ere promozio, giroa berotze edo prestaketa lanak egite aldera, jaialdi horien formato txikiko jaialditxoak ere ospatzen dira, gutxi gora bera udaberri buelta honetan, hoien adibide ditugu esate baterako, Bilbao BBK Live jaialdia edo Bartzelonako Krulla jaialdia. Egun hauetan, aste hauetan ari dira, uztailean egingo dituzten jaialdi nagusi hoien atariko edo prestaketa jaialdi horiek egiten, Bilbao BBK Liveek esaterako, hirian jaialdi egingo du larun bat honetan Bilboko Santutxu auzoan, besteren artean, Borrokan talde nafarra, Berako taldea, eta Sex Museum bezalako bandak zuzenan ikusteko aukera izango da. Berako taldea esan duzu? Berako taldea. Zenbat musikari eta talde daude beran? Asko, ikaragarri. Badago zerbait badago, edo magnetismo arraroren bat, edo guzkiak ez du behar beste jotzen, edo zerbait badago, baina ikaragarria da. Horre bai merezi duela ikerketa bat, herri horretako. Baina irakasleak, iturginak, okinak dauzkate, zenik entzuten dudan Berako pertsona bakoitza musikaria da. Eta kopurua bai,
eta ero maila, zen mailako musikariak diren asko eta asko, baina bai, borrokan ere, berako taldea da. Esaten ari gineraren bidetik, jaialdi guztiek ez dute, atariko jaialdi txoiek prestatzeko gaitasunik, eta asko, baita ere, gustora dira urten, jaialdi egiteko moduan izatearekin, aurreko 2 urtetan geldirik egon ostean, hoiei ere, diru sarrera batzuk eta murriztuko zitzaizkielako. Hoien artean, Euskal Herrian egiten direnak, iragan asteburuan Orozkorrok aipatuko genuke, 10 taldek hartu dute parte, eta bertan izan dira, Niña Coyote eta Chico Tornado, Espalak, Eraso, Tundra eta Viva Belgrado bezalako taldeak. Baina tira, azalaren inguruan bueltak ebili gabe mamian sartuko gara, eta jaialdiaren neurriak albo batera utzita, aipatu dugu beste irizpide batek eman digula gaur musika jaialdien inguruan aritzeko aitzakia. Erresuma Batuan egindako ikerketa batek eman digu arrastoa. Aurtengorako iragarritako jaialdi handietako taldeburu diren musika taldeen 13%an soilik dira emakumezkoak taldeko liderrak. Ara. Orain ere, Goiuri? Orain ere. Abestu, Daiana, abestu, mesedez. Euneko 13. 13%, eta berriz ere esango dugu Goiuri, hitzak haizeak eramaten dituela izan ere, jaialde horietako askok duela urte batzuk ondokoa esan zuten. 2022ko bermatua izango zela kartel buruetan 50% banaketa emakumezko eta gizonezkoen artean. Begira ze ondo, karo, bai, eske letratakoa naiz, nik ikasi nuen batxillergoa, letretan oinarritutakoa, karo, eta matematiketan gaizki biltzen naiz, karo, guaintxon hartu naiz, 13%, 50% dela, bai, karo, hori izango da. Nire letretakoa naiz, baina hori ez da horrela. Gure lagun batek esatet duen bezala, tokitan gatxerek. Oraindik ere. Merkatuaren azterketara eta interneteko datuen analisira dedikatzen den YouGov enpresak inkesta bat egin du 50 jaialdian diren talde zerrenden inguruan. Hoien artean daude Glastonbury, Isle of Wight Festival, Reading and Leeds eta Download Festival entzutetsuak, Erresuma Batuan Inglaterran egiten diren jaialdiak, eta baita ere beste hainbat jaialdi. Eta hor ikusi zen, jaialdi horiek guztiek, oraindik ere, bide luzea dutela, helburu duten 50%ko banaketa horretara iristeko. Datu modura Goiuri, 200 talde burutatik, edo kartel burutatik, 26 soilik dira emakumez soilik osaturiko taldeak edo emakume bakarlariak. Kopuru osoaren 13%. 200-etik, 200-etik. Edo tristura. 13%, eta aurten berez, 50%an. Bai, 2022an, 13%, bai. Gizonezkoena berriz, gizonezko osaturiko taldeak edo gizonezko bakarlariak berriz, 159 dira 200-dik, hau da, kopuru osoaren, ia 165. Oso ondo. Gero datoz, emakumez eta gizonezko ez osaturiko taldeak, kasu honetan 24 genituzke, 112, eta galdekatutako edo aztertutako jaialdien artean artista bat ez binario bezala definitu zen. You know it's not the same as it was in this world. It's just us. You know it's not the same as it was. As it was. As it was. You know it's not the same. Answer the phone. Harry, you're no good alone. Why are you sitting at home on the floor? What kind of pills are you on? Bueno, eta jarraian Goiuri ondo iruditzen bazaizu, aipatu ditugun 4 jaialdi handi horiek, Erresuma Batuan egiten diren 4 jaialdi handi horiek hartuko ditugu, eta jaialdi horietan, aurten 2022ko ekitaldietan, izango diren talde nagusi edo kartelburu horiek zeintzuk diren aztertuko dugu,
Eta, ikusiko dugu, talde horietan edo artista horietan, zenbat diren gizonezkoak, eta zenbat emakumezkoak. Glastonbury, jaialdi ospetsua izaten da. Oso ospetsua, sekulako kartela, eremu ezberdinak izaten dituen jaialdia izaten da. Katiuskak jantzi behar dira joteko beti lokatza zueteta egoten da. Hori da. Eta bitxia da, jaialdi honek bere burua, bere webunean, multigenero bezala definitzen du. Karo. Eta 4 kartelburu bezala dituzte jarrita, 4 talde nagusi bezala dituzte beraien kartelea, badakizu, horrelako musika jaialdietako poster horietan, letra tamainaren arabera definitzen dira talde nagusi horiek. Glastonbury aurten, Billie Eilish izango da lehen egunean kartelburu, bigarrenean Paul McCartney, gaztea. Paul McCartney, bai. Beatles taldean ibilitakoa. Bueno, Paul McCartney pixkat hartu du orain aurpegia, pixkat horrela emakume heldu batena. Baita ere. Beraz, agian hori 13 horretan kontatu genezake. Kendrick Lamar da 3. kartelburua, eta... Kendrick Lamar zer da? Kendrick Lamarren tributua? Jarraitu, bale? Gizonak, Kendrick ere gizona, bai? Eta Diana Ross, laugarrena. Entzun dugu Diana Ross. Veteranoa, baina... Diana Rossek urte esan didazule. Hori esan barrun, 78 urte. Baina, 78 urterekin Glastonbury bezalako jaialdi batean jotzeko... Sasoian dago? Sasoian bete-betean izan behar du. Beraz, lehen da bizi Glastonbury, 4 kartelburu, bai. 2 gizonezko, eta 2 emakumezko. Hauek, 50 hori kartelburuei dagokien. Behintzat, bai. Betetzen du, gero ja, letra txikian euskal. Bigarren jaialdia, Isle of Wight Festival. 3 zerrenda buru kartelburu dituzte hauek. 3 egunetan, egun bakoitzean bat. Lewis Capaldi da lehenengoa, Kasabian, taldea bigarren egunekoa, eta Muse taldea. Kasu honetan, 100 gizonezkoak. Beraz, hauek, suspenso. Hemen begiratu beharko da gero jaialdira joaten direnen artean, jaialdirako sarrerak erosten dituzenen artean, hor 100koa ere zenbatekoa den. Bai. Reading and Leeds festivala, hau abuztuan uste dut egiten den festivala dela, hauek kartelburu dezente, talde nagusi dezente iragarri dituzte, guztira, 2, 3, 4, 5 eta 6 behintzat bai. Jesus. Eta kasu honetan, alde batetik Dave daukagu, zonezkoa, Megan Thee Stallion entzuten ari garena. Arctic Monkeys taldea. Bai. Rage Against the Machine. Hasi berriak hauek. Bai. Bai, hauek lehenengo diskoarekin uste du joango direla. Bring Me. Eta atzo zuk ere izketa gehi izan zenuen Halsey abeslaria. Beraz, 6tik 2 emakumezko ditugu. Begira, Halseyk uste dut azkeneko urteetan elkarrizketa batzuetan komentatu duela, ez binario bezala identifikatzen dela, uste dut. Vale. Orduan? Uste dut. Vale. Orduan, beraz, sailkapena egin beharko bagenu, 4 gizonezko izango genituzke. Emakumezko bat, eta ez binario bezala sailkatzen den pertsona bat. Uste dut, okerrez ez banago, bai, eta dizkiak aldatu nahi zituela, eta uste dut eduki dela horrelako eztabaidaren bat edabidetan. Edo hori ikusi dut behintzat, baina bai. Beraz, hemen ere eskaz. Parekotasuna, esan nahi dut. Bai. 150 helburua lekutan hemen ere. Eta azkena, Download Festival. Oraingoan eskaz baldin bagibiltzan, hemen ikusiko duzu. Okarrago? Kasu honetan ere, 3 talde buru, 3 kartel buru, guztiak erasi berriak, ikusiko duzun bezala. Alde batetik Kiss taldea, bestetik Iron Maiden, eta Biffy Clyro. Bai da, karo, lehenengo diskoarekin guztiak ere, eta emakumezkoen presentzia zabalarekin, ironia guztiarekin esan. Bai.
Beraz, gure mugetatik kanpo, eskax. Eta gure herri txiki handi santu honetan? Ba, denetik, hemen. Aipatuko ditugu, datozen asteetan, eta datozen hilabeteetan Euskal Herrian egingo diren hainbat jaialdi, eta joango gara aipatzen, kartelean ikusi ditugun, kasu honetan, ez dira horrela kartel buru hainbesterekin dauden jaialdiak, hartu dituguna izan da, jaialdian parte hartuko duten artista gehienen zerrenda guztiak ere ez ditugu hartu, baina tira, lagin bat edo egiteko moduan. Hasteko Galdakaon ekainaren 3 eta 4 Kaiola Festivala egingo da. Artista ugari izango dira eta aipatuko ditugu batzuk. Alde batetik Oren Anbarki eta Chris Cole bikotea eta bereekin batera Leila Bordreul izango da. Kasu honetan 3 musikari holtzan 2 emakumezko izango dira. Gero, hauekin batera Chris Corsano eta Luke Stewart ere izango dira, hauek gizonezkoak. Marcia Bassett eta Samara Lubelski, bikote emakumezko osaturiko bikotea. William Parker, Hamid Drake, François Bonnet, Stephen O'Malley, Chris Corsano, Dennis Tifus, David Kang, hauek gizonezkoak, eta David Kangekin batera, Jessica Kinney ere izango da diogun moduan Kaiola Festivalean. Let this be just the start of so many nights like this. Let's take a lover's vow and then seal it with a kiss. I can't hardly wait to hold you, feel my arms around you. How long I have waited just to love you. Now that I have found you, don't ever go. Don't ever go. Jolizek dio, ez dakite aipatu duzuen, baina gehitu EHZ eta zerrendara. Lasai, aipatuko dugu eta, gara izatoz. Laster botako ditugu EHZ-etan izango direne hainbat talde. Aurretik, ekainaren 4 Bonbereneak hemen Tolosan, 20. urteurreneko jaialdi egingo du, bertan talde ugari izango dira, Rodeo, Sofa, Lepora, Humus, Okidi Farfalla, Arima, Tuz, Abere, Dena, Adi, Giante eta Han taldeak izango dira, eta horietatik, Humus, Han, Okidi Farfalla eta Ariman behintzat, badago emakumezkoen presentzia. Bai. Beraz, hor, ez da 150 eristen. Baina, ozta, bai. Hortxe dabil. Nahi kondo. Urrengoa, Atortxu rock jaialdia. Uztailaren 29an eta 30an egingo dena. Hemen, hainbat alde aipatu ditugu, ez ditugu denak aipatuko, baina hemen, bai ikusi dugula, emakumezkoen presentzia dezente edo nabarmena dela. Aipatuko ditugun taldeak izango dira, Pleura, Untza, Anari, Zelanda, Sua, Ibilbedi, Zetak eta The Baboon Show. Horietan behintzat emakumezkoen presentzia badago, eta horiekin batera, bi egun horietan besteren artean, Entol Sarmiento, Non Servium, Stay Homas, Erdoil, Rotten Amairu eta Green Valley taldeak izango dira. Beraz, Atortxu rock, alde horretatik, tajuz. Tope. Euskal Herria zuzenean, uztailaren 1, 2 eta 3 Irisarrin egingo den jaialdia, Pentsa Jon Lizek aipatu diguna, eta talde ugari bertan esate baterako, Bulego, Ibilbedi, Niko Etxarte eta Papa, Delirium Tremens, Esa Yasuke, Madeline Ann, Merina Gris, Frikun, Odei, Bulk, Amorante, Colin Marian, Kilimak, Espalak, Joseba Tapia, eta Fistan Furious behintzat izango dira, eta... Joseba Tapia ez. Dadi Tapia da. Dadi Tapia barkatu egia. Kaso entzuten badigu. Behatzakotz lehioa bero. Eta horre, 150ko kopuruan izango genituzke behintzat, esan ditugunen artean, 150an emakumezkoen presentzia izango genuke. Jaialdi handiak, balen aipatu ditugun Glastonbury antzekoen mailaraino akaso iristen ez direnak, baina Euskal Herrian egiten diren musika jaialdi
handienak izan litezkeenak. Azkena Rock Festival ekainaren 16an, 17an eta 18an Gasteizen, eta hemen talde edo kartel buruak izango direne taldeak hartu ditugu. The Offspring, The Afghan Wigs, Social Distortion eta Patti Smith and Band izango dira Azkena Rockeko kartel buruak, eta lautik bakarra, emakumezko presentzia duena. Lastima. Bilbao BBK Live uztailaren 7an, 8an eta 9an, eta bertako kartelburuak LCD Sound System, Placebo, The Killers, Stromae, J Balvin eta Pet Shop Boys izango dira. Hor ere, uneko 50 horretatik aparte dabiltza. Gaur Stromae aipatu dugu, lehenu. Ez gaitu ezagutzen. Eta azkenik aipatuko duguna Goiuri, Donostiako jazaldia izango da. Eta hemen, egia esan, agian sorpresarik positiboenetakoa edo, zentzu horretan mintzat, hartu dugun talde zerrenda ikusita, jaialdi honetan hartu dugu. Aipatuko ditugun taldeak, talde musikariak, emakumezko presentzia dutenak dira. Simple Minds esate baterako, Zurriolan ariko den taldea, Veronica Ferreiro eta Javier Sánchez bikoan, hortxe izenak berak esaten du, Veronica Ferreiroren presentzia hortxe dago. Mio Hazama eta Hiromi ere izango dira, biak emakumezkoak. This is the Kid, Diana Kroll, Laketia Benjamin and Pursuance, Amina Claudine Myers, Pillow Queens eta beste hainbat talde ere emakumezko presentzia dutenak izango dira. Beraz, mendiz ondorio ateratzen dugu? Oraindik asko dagoela egiteko. Izugarri dagoela bidea luzea dela eta leku batzuetan behintzat ari garela aurrera pausoak ematen, beste leku batzuetan badirudi ezetz, baina oraindik nekatuko gara, Bai, eta helburuak botatzea eta helburua jartzea peluzera, baskotan hobe dela isilik lanean jarraitzea, helburuak bota eta gero ez betetzea baino. Esango nuke, eskerrik asko Julen. Naiz irratia. Bueno, Iso eta Dado Soundek Blossom, loratzea, deitu diote bere lan berriari, eta gurekin daukagu erdia Leire Iseo. Bueno, dena dela, hemen gustatzen Blossom kantuan gaueko loratzea aipatzen dela, ez? Naturari begira dagoen pertsona bat abesten ikusten dunik. Hori da, bai, oso ondo deskribatu duzu momentu eta abestiak dioena guztiz, metafora guztiak eta naturarekin guztiz lotutak daude, ez? Eta justo esan duzu, gauean loretzen duten loreak existitzen dira, eta izan ere gure diskako portadako loreak, justo horiek, haietako batzuk dira trompetera izenekoak edo ez dakite gehiago kanpanilla batzuk bezalakoak aldrebes jaitzen direnak, eta bai gauean loretzen dira, eta abesti hau baita. Hombre, abesti honetan justo loretzen duena da nire kantua, ez? Esaten duena, this is my song, este es mi canto, que florece en la noche. Kasu honetan, abesti honetan, dena nire ahotsa, nire kantua. Baina, modu orokorrean eta diska honekin, gauean loretzen dena dela proiektu hau, ez? Blossom izenekoa, eta... This is my song that blossoms in the night. Nik esango nuke orokorrean diska dabez impregnatuta dagoela, zen niretzat, dab estilo bat baino gehiago, bai baditu bere ezakite karakteristikak, baino niretzat da jazz bezala da, esan nahi dut da abesti bat eraikitzeko eta deseraikitzeko prozesu bat, ez? Gure kasuan, Dodok egiten du da batez ere kontzertuetan, baino diska honetan nik uste dute nahiko presentea izan dugula, aurreko beste bi diskekin konparatzen baldin badugu. In the end with a cashew spare
and you can't buy love, you can't buy the rain. Baitugu flauta, trompeta, eta gero bi saxo, bata saxo tenorra, eta bestea baritonoa. Orduan, horiek dira, gure haize sekzioa de Mouse Hunters, eta baino bai abesti batzuetan ere harmonien arabera, baino abesti batzuetan flauta gehiago ateratzen da, abesti batzuetan trompetak garrantzi gehiago behar dute. Orduan, gero teksturak bilatu behar dira, abestien arabera. Adibidez, baterien aldetik, abesti nahikotan, diska hontan, lupak dira, baino gero hori dodok espeziak eta brilli-brilla jartzen die gainetik, ez? Alde batetik, badaude elementu asko produkzioan non elkarrekin lan egiten dugun, konposaketetan, baxu lineak gehienak edo guztiak nireak dira, edo berak batzutan abesten dizkit eta gero nik hori traslatzen dut teklatura, ez? Puntu hontan, hori perkuak lantzeko edo non jartzeko momentuan, eta gero, zer esan, nahasketetan, ez? Hori dodori dagokio eta kriston lan egin du. Bai, gure kontzertuak beti gure web orrialdean daude, eta neguan izango ditugu salak, ez? Eta diskaren kontzertu ofiziala saletan, eta Euskal Herrian, eta puntu guztietan, baino noskian garela. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tik 12:00. Musika hitz egiten dute musikaria saioan noski izenak dioen bezala, baina guk astazkenetan, aipatu dugun bezala, beti musika izaten dugu izpide, eta gure lankide Iñaki Lasaetura, Maia Beitiagirre filosofari, sindikalista, bihurri, eta deabrutxoarekin egonda, eta galdetu dio, bere bizitzako 4 abestiak zeintzuk diren, eta horixe kontatuko digu Maiak. Zuk Julen esan duzu, badakizula zeintzuk diren, ez da? Nik badakit, mendik aurrera entzulek ere bai. Oso ondo. Nik jakin nahi dut, así que zerbitza zaizue, jartzen bali madegu. Oso ondo. Bigarren kafeko ahots ezagun bat daukagu gaurkoan doinetatik haratago saiorako. Segituen antzemango dezue zein daukagun gurekin, kanpotiarretako bat, Maia, kaixo? Kaixo Iñaki, bosa baino ni pentsateot, berretako modua txiki igual ezagun haua. Baita ere, baina ahotxare bai, seguro ere, bat baino gehiago segituen antzematen duela. Bastei ontz zelanik entzuten gazta, baina bizkate hartuten morundak atzatot, zaparrarik atrapan itxun. Bai. Eta, ez zeten itxan bizkatu oztu, baina, gaurko elkarrizkete txeko espero dute desagradabile entzuti. Ez da gutxi gore. Eta gaur, ez dugu, espinatzolari buruz zeingo, edo Kant, edo Greziako filosofi buruz, edo agian, bai. Ez bixageseirik, peligro batakat. Itxen pentsatzen duen nataten dute, patrikaratik, Vale, bai, agian egongo zela, hori da, entzule gogoratuko dute, filosofiatik asko ekartzen zigula Maiak aurreko denboraldian, eta gaur, doinetik aratagon, musikari buruz hitz egingo dugu, edo musikatik abiatuta hitz egingo dugu. Eta seguru Maiak dien bezala, sorpresa bat baina gehiago ekartzen digula. Hala izango da, ez da? Ai, ez teipa, Jesus, jo miskat presionata morun sentiutenaz. Ni pentsatot isesko, interesantia zen ere, ziesta ederrak botateko beba, itxapa ederrak botaten itxuzen. Eta gaur, alegin honaz musika ez tristiei eta ipintxez nokentzuteko bizkat agradable irana beba, ez da? Norbera inatxe eta asko guzta, gention gora amaike biarretzen musik entzun bitxarten eta kanta deprimentipa, ez teipa, holako orduan, ez? Hori, bosta gertu dazkagu, atxaldeko bostak, eta lanean daudenak musika tristea hartuko dute, zer da, hau da, arratxaldeko erdi alde honi hartzeko momentu honena, ez da? Ez ba, orduan ez daiz eritxiko oran, nik abiza etxen dut, berez, hortera bat naz, nik guztu aldetik hortera bat naz, hori guztu estetiku nik ez neban ez ereda eta ez dut ikasi. Orduan erropakin de kolorikin azen morun, igual musikiaz bebai banaz.
Eta ja aldez aurretik barkamenak eskatutxuaz, jenti eskandalizota gertzen gara. Ez dut uste hori gertatuko danik, ze azteko lehenengo abesti puxka bada, eta azteko esan dugu Grezia eta abesti honetan Ulises aipatzen dute. Itoitz aukeratu duzu, etxetik gertu hasiko duzu aukeraketa, entzungo dugu As Noites de Radio Lisboa. Espazioan hortzeak ertzerik ez lehiotik at, argiak bustitzen du nire ontzia, argitate ezean nigan oroimen oro, iragana bihurtzen da gardena, lurraren azala, ximeldizten, arrizko uminak, plastikozko mendeo, infinitora narama, nina izulizez, planeten hautzak aizeak, zabaltzen onbean. Ba, Maia, esan dugu, etxetik gertu hasi duzu golko aukeraketarekin, Itoitz. Bai, etxetik gertu eta neure akordo gaina, etxeko neu umetaz, lau bat urte erudiko nitzuzen, neure dela jolazen karta batzu neukazen. Bai. Eta kartak zin, Ulises, Telemako, baina espaziontzi baten, eta espazioan unibertsuntzi biltzen zin. Bai. Eta arrezko ez dutxuaz ikusi kartak, ez gertaz gerta ez dute, giz hoxe umetazko horretzapena ez dute, manik komentziutenaz, ez iztiu zine, komentziutenaz gaina irudisei behire duten itxaz, ez nek isen irakurten eta basko gustaten naztazen, zer gaina pelirrokuk zin, eta ule naranja, solako, bauran, espazuntizetan eta sartute, eta gero, handik urte batzuta aukantia guentzune bani, kartakin akordan itxan, ze Itoizen letrak zentzu eta holan logiki bat, eta nire guztutzen handirik topatzen. Baina, hemen kasun, Ulises, da unibersos, planetak, eta azan eban, umetazko kartetan modu. Eta ilusinoi izan. Eta orduan, bada, aparte, zeukegasun morun kantapuska badala, baina neure umetazko horretzapenak izan du. Orduan, ja umetatik hasi zinen Greziarako edo Greziako klasikoetarako maitasun historia horrekin. Bai, geru hau enteran itxan Iliada eta Odisea eta gero zinela. Orduan momentuan, klaro, nitzako zin, alinea hori, ez da terrestrizin eta... Bai, noski, hasieratik ez eta klaro, hori dana gehitxute unitakarren imaginazio imugagabiaz eta imaginazlago pelikulak ataten itxuzen. Terrible, Gainera, esan bezu espaziontzi baten zeudela, bai, imaginatu dezaket horrelako pelikula egiteko horretxa da, azken umetan maiteitu golako pelikulak egitea, edo bintzat imaginazioa borrokitzen dugu. Bai. Eta are, kartak hoxe piztutxezten imaginazioi, zezin kartak sekuentziz, igual marrazki bizeuna gero izango zen, sekuentzi diferentzi modun, eta orduan ipuin bat alzan konta, baina nik egisen izan ordeni, eta, horretxar neko, harretzale guzti entretenitza goteko. Bai, ez un inoiz pentsa baino, musikak eta aipatu ezun horrek ere lotura bat badaukate ez. Musika sortzen dutenek ideia batekin edo modu batean sortzen dute, baina umetan karta jokuak guk gure arauak sortzen ditugun bezala, musika ere guk nahieran entzuten dugu eta nahi ditu disko bateko logika galdu eta lehenengo zazpigarrena bestia entzuta, gero bigarrena, gero laugarrena, eta horra, agian, lotura bat topatu dugu, agian. Igual bai. Zelako politxi izaten da maieutika, Sokratesen morun, ez? Barrundak hauen jakindurixi elkarrizketa bitxartez urtetzen da denen. Bai, eta gainera hori, gutxin espero dugun momentuan, eta horra ateratzen da. Eta inspira, claro.
Bai. Konklusinik Iñaki gexagoa eta nahin birdo berbalkarreaz. Bai, epatu berun aurrekoan, ardo botilla edo ardo kopa edo hori hartuko dugu, seguro. Orduan super inspirata gongo gaz. Maia, egingo dugun gauza bakarra da, gaurko araua ez duguna hautsiko izango da lau abestiena, bestela erotuko ditugu entzuleak, erotuko gara gure bai, eta gozamen izaten da beti toitzi buruz egitea, baina bigarren abestira ere jauzi egingo dugu, erritmo salatuko dugu, estilo salatuko dugu, hizkuntzaz ere, Kenny Rogersen abestia entzuko dugu segituan, Coward of the County. Everyone considered him the coward of the county. He'd never stood one single time to prove the county wrong. His mama named him Tommy, but folks just called him Yellow. Something always told me they were reading Tommy wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison. I looked after Tommy 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. Son, my life is over. Baina zein da konderriko kobarde hau? Koldarra hau? Ez que esan koldarra. Ez que gauzi hoxera, jente guztik txarto ulertu benela, baina berez esan koldarra. Aitaien jako, kantik esan da ez da, zine izan aitai, esan dela arazutan sartuko, baina aia zan momentoa ja arpexe mobibanela, eta danak arritxute datu zen. Hau kanti hau, aitak erakutziztan, neu ninitxala goize, lehen komentaro gena, 4-5 urtea, zineitak inglesa ondo berbatzen dago, eta Kenny Rogers asko gustaten gakon. Eta orduan ingleseko berbak eta erakustezta zen, gabazi aloak hartzen nitxu, baina bardin esna ontza baten morun esna oten jarraitzen eban, eta hause kanti hau erakutzi izan. Eta orduan nik loritu morun errepikaten eban, nik idei pen eukan ze kantaten eban. Baina etxestan hori erakutzi eta gero mesu bai emon. Ze kanti, mesu politxe dakar eta foionero bat izan biharrik ez dala norberan ausartixi erakusteko azekamen. Eta bai, bakarinu dotzat. Eta zuri gustatzen zaizu abestiek mesua izatea, zerbait esatea abestiek edo beren dizu? A ber, entera asko ez nez enteratzen. Ze letriai ez dutzen famon handirik etxen. Ni musikite, doinute, ja entretenute ona horreaz, eta letri ez para irakurren birdot. Zentzuten, ena klaraten. Claro. Baina irakurretxe ja esatot, beratzo, gainetik zuz politxe barak, arrez baten batek albara huikazi, ero baten batek zema kantar lagundu isatze gentiai bebai, pasako ondo. Bizkat horretxeta jarri binaz, zebestela nixez bena enteraten. Eta nik komentzute, paseixan gatzak, komentzute kantak, nezelako kanta, laxezlako politxe eta letri oso tristi, eta ni enterabe. Bai, eta hori askotan gertatzaigu, ingelesezko edo beste hizkuntza bateko abestiekin. Guk erritmoari erreparatuta gauza bat eman dezakela, eta gero askotan oso historio gogorrak gordetzen dituztela abestiek atzetik. Bai. Eta ipatu bezu ez, aitak edo erakusten zizkizula, hitz batzuk eta horrela, gero ere ederra da, nola abesti horiek gaur aukeraketara iritsi balin bada, izango da, ez egunero akaso, baina bai bidelagun izan duzulako abesti hau eta edo beste abesti batzuk. Bai, hombre, Kenny Rogersen disku kentzuten genu zen, baina nik diesen ikasin eban hausi izan zen. Eta orduan, bai dakar lotura berezi bat, aitaz, eta umetasunaz, eta ez gura zube bai zelanik zemat implikaten dizen da zelan alegintzen dizen, geuk ondo aurre urteteko, baliabidik emoteko, gero jamon etxetzagoen ero ez, hori beste kontu bat da.
Baina, hoxe, zuk ezazun ez dut askotan entzuten naukadio, baina zozelan ez barrundakat. Bai. Bara jortxe dana, bai. Askok, laua besteak aukeratzean ere hori egiten duzu, aipatzen duzu. Ez da asko entzuten dudan abestia, edo aspaldi entzun ez dudana da, baina aukeraketa honetara puntuatu nintzen ekarri behar nula abestia hau. Eta gertatzen da. Eta maia, sarreran, aipatu duzu, ez genitula abesti tristeak entzungo gaur, geratu zinela pixkat erritmo alaiak, baina tristurari buruz, tristura baina asko zerbait gehiago den saudadaren inguruan hitz egingo dugu jarraian. Gal Costaren Txegada Saudade aukeratu duzu. Bai, bai. Vai minha tristeza e diz a ela que sem ela não pode ser. Diz-me numa prece que ela regresse, porque eu não posso mais sofrer. Chega de saudade a Hortxe, ari gara Brasilgo erritmo tropikal hauetan. Llega saudade, zergatik, zer da besti hau, zergatik Gal Costaren ahotsean? Bueno, Gal Costa gustaten gazalako zelako gozo kantatzen da ben. Bai, oso. Dana kanta guztiko lan gozo bere ganatzen dauz eta olako, guztu entzuten da natxeta kanta tristi izan. Bai. Baina, hemen kasun, zuk ezazun ez, tristura horretan, bueno, ez da hain intensu hau abesti xaudino lafado batzukin ero konparata. Bai. Portuguez ez dizlixak, baina ez dakarrez ikusirik. Historizido da ilotute da, nik, bueno, denporan salto handi bat emongo, eta haurtzarotik eta Erasmusea jungo gaz. Vale. Erasmusea Helsinki nehin eban. Finlandian, eta udan etorri gaztan bizitzatea lagun portugesa bat. Bai. Eta ja nik ordurako portugues ikasitzen neukan, bera gaina faduke kantate ban, eta bera entzun dut jota musika, eta nire garra zibiltzen ditxan, gero neuk ikasen eban. Eta fadure oso gogorra, gordine, desgarradori, batutan lagundu bai laike, katarsi modu, baina, klaro, egunerotasunin entzuteko, buf. Bai, egunero katarsi bat gogorra da. Bai, holan, sukaldin eta ipintxeko tortilla bat imitxartin eta ez. Bai, ez. Eta dakatak ordu, Helsinkiko katedraleko plazan, katedrala da zurixeta akarrezkiera zurixatu bai. Eta antxek eguazen plazan eta eskiretan gurut, eta rekele bilen kanti behin eta berriro kantatzen xega dezauda den estribillu behin da berriro. Eta galdetu inetzen da ze kantara horita ez eztan, haude lehengoko bossa nova. Honetxeaz sortu zan. Eta bai, eta erakutzi. Eta erakutziztan bizkat eta erodisko bat erregalaztan, beraken jako olako kolaz bat, bossa novako abeslari desberdinakin, kanta oso ezagunakin, eta gero alderen du indaztan, baina urte askun entzune ban. Eta hor ja fadutik bossa nova pasan itxan, eta klaro, kolorei. Bossa nova, eronun, ondo sartzen da, igual askotan, azentzoreko kantin itxuri bai barakar. Olako, rellenu morune ipintzen dabe askotan, baina badakaz be bai, mezu politxak, eta baina moduan jegozu, zoragarri. Bai, egia da, ez, baude musika estilo batzuk gaizki tratatuak izaten dira askotan, eta izan daiteke bossa novaren kasuan, baina ondo inda dagoenen izugarrizko gozamena da entzutea, ematen du gorputza mugitu, eta ez mugitu, ez du zertan dantzara izan, baina bada gorputzako zerbait barrutik mugitzen duen estilo bat, bossa nova hor daukan erritmoaren goxotasuna den hitza, ez dakit goxotasuna den, baina badu zerbait. Bai, bizotza lastan du, bizotza eroarini, ez da zer da, baina lastan du morun etxen dago. Bai.
fadure kutsiu barrure arte sartzen morun, arakiri totalara. Eta hau de ostia, hoxe krematxu emon, eta ala, tranquilkariño, oso. Bai, egia da, fadoa badala, labankada jasotzea, eta laban horiek izan beharren, behatz batzu goxo, eta lastantxo bat esaten duzun bezala. Hori da. Eta, bakizu menirratia beti denbora aurrera egiten dula etengabe, bihotza lastantzen ari gainen txega dauza dauderekin, baina uste dut, lastanetik gutxi daukala aukeratuzun azken abestiak. Txilera Mapuche gana biatuko dugu, eta zutik daudela esateko. Uitrapain ditzen den abesti bat. Uitrapain, bai, oso abesti, engantxata gatu nitxan. Zela nahian azona abestire, onbi urte. Hori jakin nahi duen, bai. Portavoz eta loanko abeslasak, Gazteizea Alabedi irratian eitzen elkarrizketi. Bai. Irakurri naban kasualidadez, eta bertan eguan euran bideoklipe, honetxenak kantzine, eta da erdi mapudungun hizkuntza, erdi mapudungunen abesten da, erdi erderaz. Bai. Eta eritxea estan brutala. Brutala zelako arrotasune aldarrikatzen da ben, euran zapalkuntzi salatzen da be, euran identidadi barriroi berreskuratzen da bizen. Eta, onbi urte raru izan zan be bai, orduntxe konfinamentu amatxute, ezin jan inoa jun, orduan bidai geografiko kalbo bat alagata barne bidaiak inazen itxan da. Zerrek aldozta lagundu, beste toki batzuta aiaten, ero beste punto batzuk ezautzen, eta honekantik horretan abia puntu bat emostan, zaitak imorun hartute mapudungun ikasten hazen itxan. Begira. Bai, interneten baraz tutorialak eta YouTubeko bideuk, eta zan bat ez be ze egitura dakarren, sintaxi aldetik, eta ze logikaz funtzionatzen daren bizkat, eta oso interesanti eta politxe, adibidez, mapu erontzako da natura. Bai. Da genti, orduan euratiz naturako jendea. Bai. Eta hizkuntzi bebaide naturin hizkuntzi de. Eta gaur egunin hiriburuan disetan eta jasoten dizenak eta hizkuntzi ez da denak ikasi, klaro, arazude eurak arbazukin berbatxeko naturin hizkuntzi ikasi berda dela. Bai. Zeura komentzute da arbazuk, asin eta arbolan bitxartez, uran bitxartez berbatxen dabe, eurak mapudungun esparabe berbatxen arbazukin ezin giz komunika. Konektatu, bai. Eta jamon etxeko alkarrei, saludo morun, amar da marri. Eta orduan etxen dabe eskobixak zabaldu, eta alkarren atzamarrak ikutu, ezan dabe marri, ez, amar. Da bardinetik bardinea rekonoziute. Bai. Orduan, eta gero lan sintaxia deti, generoik ez dakarre, euskari morun, edo honitxan hor bizkate aztertzen, eta gero aparkatala ganeba, baina pendienteak barriroi gexaua ikasten jarraitzeko, eta kriston ilusio engolestak eunen baten, euretako baten bateaz, pare bat berba esan alixati. Eta luanko eta portavoz, Txile mailan portavoz rapeko abeslari bata, oso kritika soziala gogorra etxen dau, eta luanko da historiako irakaslide, eskola baten. Eta gero rapa eta kumbia bebai badakar erdi mapudungunen abesten dau. Hau izango da, abesti hau entzuteko eta gero saltxatzeko eta interneteko ematen digun aukera nitz horrietan, kuskusatzeko eta kumbia hori eta beste abestiak ezagutzeko izugarrizko aukera nago duzu. Bai, demazeko barrez guri emotez da. Oso barregarri xetopatzen dut. Bai. Eta baina ez polita esan duzun hori abesti bati eskiara eta kasunetan ere Alabedin egin zuten elkarrizketari esker bukatzea pertsona bat hizkuntza bat entzuten. Hizkuntza bat entzuten ez bakatu, hizkuntza bat ikasten. Bai. Eta hori da, nik askotan elkarrizketa hauetan gai batekin edo besterekin lotuta aipatzen dut musikaren magia, eta hau da musikaren magiaren
erakusle bat, nik ezagutu du jendeak, musika taldei esker ikasi dula euskara, eta hasi dena euskara ikasten atzerritik, eta hori ez da bagarrikan alde batera etortzen, beste aldera etortzen da guk ere, ikasi ditzazkigulako hizkuntzak, abestiek edo musikariek txoratu egin gaituztelako. Bai, Holanda. Ezakit zuk ere biderik irekiko duzun eta zuri esker maputxera zizketan egingo duen beste norbaitek, baina maia agurtzeko tenora iritsi da, eta nola zen duzu ahoskatzen zela, Buitrapain. Buitrapain entzungo dugu. Entzun ditugu zure aurreko 3 abestiak eta laugarrena besterik ez zaigu geratzen, benetan mila esker, eta esan bezala, horra aipatu dugun ardotxo hori hartuko dugu egun batean. Sin falta, eskerrik asko zeuri Iñaki, placer bat. Betu txilkatu genintxe, txilkatu fengen, txoiungen, warria me huelune wen tu trepen, amule beta intxekan, kuifike mongen, feimut tamulei faupleta in, kuifike txeyemin kakein, ta inkimun normongen, femayain, huitapa in filplema puaskin tu in, tamun koilazungu feimu weichatua in, huirakein, inkakein, ta inkimun normongen, femayain, huitapa in filplema puaskin tu in, tamun koilazungu feimu weichatua in, Incheta Andy Ferrer Millanao, igualito que mi maima de pelo chuzo y los ojos achinados. Soy un hijo de la tierra pero que vuela en la ciudad. Pueblo obrera fue la partera de mi identidad. De pasaje en mi canto, asfalto y pavimento, pero bajo el cemento está la mapu de mi ancestro. Despertando el kimun que llevo dentro, recuperando el feyentún, lo profundo desde mi pueblo, sacándome esta cristiandad, comunicando en comunión como lo hace mi comunidad mapuche nien mulepan guarriameo. Vuelvo con orgullo y en el beat fluyo como el yeu. Quien toca a mi ñuque también me toca a mí. En cual mapupu de el Peñalolén y con Chalí. Hoy vuelvo a mi ñuque, mis manos son para ti. Viento desde el sur en mi view que vuelve a rugir. Blanco y millanao, no nos han dominado. Mapuche está en shin, huecha tu gain. Ta en kimumeo, hemos recuperado. Quiñeguahin, puche, huecha pahin. Blanco y millanao, no nos han dominado. Mapuche está en shin, huecha tu gain. Ta en kimumeo, hemos recuperado. Quiñeguahin, puche, huecha pahin. Incheta Gonzalo Luanco Castro, criado entre los botes, era mi bosque, tímido como niño de campo. Nací sordo mudo de mi mabudungun, huelu quiñepe mal veneuta ñique un. Realidad cruda se suda, hay más cemento pero igual que se folle paico llante ni ruda me saluda. Chiuque Wilkie y Chincol, no faltó de cabro chico una sopa de napor. Educación chilena no negó, historia de Quilapán, Calfucura exterminio desplegó y no borró. Como Galvarino vengo yo, nos cortaron las manos pero Coligüe me colocó como un loco por hablar mapuche en plena ciudad. Nos han robado todo menos el feyentún, identidad y por la oralidad. Sabemos que llamaron Chile a toda nuestra tierra. Estamos acá, siguiendo este llamado ancestral, sembrando resistencia para cosechar libertad. Soy uno más acá en medio de mi tierra, me fundo yo con ella mirando a las estrellas. Fauiñule pan petumule weishan, comptañi puchel el fulmuno y malan. Dañi shau tripa y nahuel, dañi ñuque millanahuel, feimune wenien. Chap rato intern wait chan muta chita y grima que fin muta chinta mapuche Hoexek izan dira Maia Beitia Agirreren abesti kutxunenak, eta guk orain elkarrizketa akusteokoari hasiera eman behar diogu, baina pixka bat itxaron beharko duzu guk dena prest utzi arte. Gelditu makinak. Aurrekoan, oporretan izan ginen Venezian. Pizza zati bat janez, gondolen maniobra milimetrikoak ikusteko aparteko iria. Toki zoragarria da, baina ez da lehen zena. Orain turista dauden onnai, saltoki guztiak kanpotarrei zuzendua daude, ez duzu ia bertakorik ikusten. Eskerrak bertakoak bakarrik joaten diren taberna autentiko horietako bat gomendatu zigutela.
eta egiazko bizitza italiarra ezagutu genuen. Hala ere, urrengoan artifizialuta ez dagoen norabait joateko asmoa dugu, turistatik ez dagoen leku birjin batera, Tibetera edo. Nahi baino gehiagotan erortzen gara tesitura horretan eta turismoak, han bezala hemen, inpaktu sozioekologikotik baduelako, turistifikazioaz ariko gara Josu Larrinagarekin. Turismo eredua ez da bat eta bakarra. Bizi-biziki taldekoek ederki jakite hori, eta Alba Cabrera izan da haiekin turismo jasangarria zizketan. Nora ez dakigun hauek, abian goaz gelditu makinak saioaren bigarren denboraldiko 29. saioan. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Ajurdu izen nu matan, gauz lagunek azt. Nu paso onbo maman, garaitzeko gai. Apremidi lemenele, ez geratu zain. Labine pafe puratan, ez tegon zain. Mobidu, bai. A letra ardatzartu eta letra horrek dituen konotazio eta iradoki dezakenaren inguruan sortu du Inigo Iriondo Gatomek bere disko berria. Hain zuzen ere, A izenburua jarri dio, eta diskoa osatzen duten zazpi abestien izenburuetan, A bokala soilik irakurri daiteke. Abia puntu hitza ere, A letrarekin hasten da, eta orain arte gauzak egiteko zuen modua aldatu, eta bide berriak jorratzeari ekin dio Gatomek disko honetan. Wai, inbidi, wai, ekidin gaur kostako vibes. Ajurdu izen nu matan, gauz lagunekaz. Mauritanian sortutako, ekoiztutako, grabatutako eta nastutako abestiak dira. Hilabeterako joan eta azkenean 5 pasaostean itzuli da eta bertan xurgatutako ere islatzen du A diskoak. Hori guztiaren inguruan hitz egiteko eta diskoko abesti batzuk hementxe, gure laborategian zuzenean erakusteko, gonbidatu dugu bigarren kafera Inigo Iriondo Gatome Bermiotarra. Arratsaldeon eta ongi etorri. Opa, arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Bueno, ikusi du gainera Tolosara iritsi eta anfitrioi honekin etorri zaretela hemen bigarren kafeko laborategiraino, Little Martin eta konpainiarekin. Bai. Oso laguneti ez eta azkenen beran herrire hurbiltzen garales, Ze gutxiago ez da, anfitrioi lanak egitea baino. Bai. Baina agian anfitrioi txarrak gu, ez ziogulako kaferik eskaini. Egia. Kafea nahi duzu? Ez eskerrik asko. Vale. Bueno, Inigo, elkarrezketa osoa A bokalarekin egitea gehiagik izango da, ez da gehiagik eskatzea izango da. Bai, hori ja ezin eskue. Esan dugu, azal berritze, abia puntu, eta hasiera hitza atxekin hasten bada ere, lehen bokala A du. Ez dakit, hitzoiek balio dezakete diskonen prozesua ero definitzeko? Bai, justo orain, ezagozule Little Martin, justo bidalinotxan, hau da nire ideia Mauritanen neguela, holan lista bat abestitzena eta dana A, eta fininotxan, A de hasiera, atxegaz bada, orduen bai, balizu dau. Bai, ez da, azkenean hori da, ez da, nola baitere, ez dakit, zuretzako, ibilbide bat eginda, hainbat disko eginda, baina egindako guztia liburu hori itxi eta beste bat zerotik hastea bezala izan dau? Bai, azkenien badauz punto batzuk beste diskotik datozenak edo, bai, izan dabe bai, beste kultura baten sartute zauzelez edo, bertako kultura apur bat gehiago ulertute sortzi, apurtze durtetik, konfortzonatik edo. Eta zergatik edo sentitu egin duzu, zerotik hasi beharreko naiz eta beste kultura batean izan, hori egiteko behar hori sentitu duzu, beste modu batera gauzak egitekoa? Bai, eske Mauritanian beste era batera egiten diz gauzek, osea, gutako igual ikuspuntu bat oso hiriburuen bizidan pertsonan ikuspuntu, eta euren herrialdien hiriburu bi existiten die, eta beste dana da desiertu orduen, beste era batera ikusten diez gauzek, eta eltxe zaranin ara, eta eskuntxie frantzesa kontrola barik, eta dana, azkenien zerotik aste baten moduen da, orduen hortik hartute, bai. Frantzesa jakin gabe joan zinean? Bai, oso gitxi, bai.
Baina diskoan frantsesa entzuten dugu, eta gainera nahiko ondo? Bueno, bai, azkenin bertan komuniketeko era bakarra frantsesa zen, orduen, bueno, edo jasania, bai, jasanian... Aukeran frantsesa apur bat ikastea errezago da. Eta ez dakit inigo, nola sortu edo nondik etorri zen Mauritaniara joateko aukera, eta nolatan luzatu zen egonaldi hori 5 hilabeteraino? Basieran Mauritania bizitatzeko edo nire bikotekidean egon zen, orduen bertara bizitatzen edo, eta hori eta gero lan bat urten zanan bertako Sufian deitzen den argeliar bategaz, dokumentalak eta grabatzen dauzena, eta beragaz lanien, azkenien eta hilabete pasa eta... Eta bitarte horretan, A-diskoa osatuko zuten abesti horiek, ez dakit, ideiak biltzen, forma ematen, eta hori guztia egiten. Bai, hori da, idazten, sortzen, eruen eban piano bat midi gaur egun oso txikizek dauz, eta maleta baten sartzen zu errez, eta portatile, eta soinu txartel bat mikrofono bategaz, eta hola nindo diskoan azkenien. Eta behin diskoan egitearena eta prozesu guztia hau da, nasketaraino, gero masterizazio ustut hemen errematatu duzuela, baina ordurarteko prozesu guzti hori han egitearen ideia, erabaki edo noiz hartu zenuen, eta nola izan da prozesu hori guztia? Han sortu zen, azkenien, nik eruen, nik bideo eta audioek egitaten dudaz, lanien abil horretan, eta eruen nuen material hori pentsaten lan eitzeko, eta azkenien igual momentu libretan idazten, bitu agora bakot, gero beste musikari bat ezagutu nahuen, eta beragaz apurue komentaten, eta zelan eitzen dauen lanan, eta ikasten, bai. Eta, jak ez esan duzun, nola egiten dutean lan? Azkenien, emetik egu perspektiba bategaz, igual ez tala ongo gauze asko hemen dauzenak, da azkenien portatil bat, soinu txartel bat, mai soinu bet, eta bafel bi, edozein lekutan dauz, orduen, ez da asko alderatzen hango estudio bat, hemengo home estudio batetik edo. Akaso gehiago da lan egiteko modua baino, han jasotzen duzuna, edo han ezagutu duzuna, edo han barneratu duzuna. Ritmo, edo euren instrumentu etxotxiko ezberdine, edo musika ulertzeko era ezberdine, gehiago da igual hortik estudio bat aldetik baino. Gero letrak aztertuko ditugu, baino abesti batean esaten duzu, lasaitasun bile, je partia Mauritani, lasaitasun bila juntzinela Mauritaniera, disko bat egitea ez da gauza lasaia? Bueno, lasaitasun bile da hemengo prisa eta abiadura antiko bizimodutik urtetie, hortik du. Eta han topatu dituzun musikari, instrumentu, musika, estilo, eta hango baliabide edo errekurtso musikaloiek ondo txertatu dira zure musikan, edo berehala ikusi zeunen bazegoela horre hango elementu horiek ere biltzeko eta zurera ekartzeko aukera? Bai, bastante komplikau da hasiera baten, ulertxie euren ritmo, oso ezberdinet diegu, bizi gara estandar baten dela 4 bider 4 musikan, eta han pilo bat variante desberdin dauz, igual dauz 8 pertsona jotzen, eta lehen guezoten da bakarrik tantan. Ez bigarrenak pa. Orduen da beste era bat ulertzeko musika, eta beste leku batera heluten diez, igual estrofa edo luzi hauek, eta beste struktura batzuk. Aberazgarria, beraz. Bai. Egiz izan bai. Ederki, Goiuri, akaso, ez? Galderak erantzunaraztea baino, nik uste agian gogoiago izango duela abestiren bat zuzenean eskaintzeko, prestaketak eta egin ditugu. Beraz, Inigo, nahi baduzu hurbildu gure set akustikora, eta laster, lehen abestia entzuteko aukera izango dugu. Hori da.
prest dago set akustikoan Gatom, erdi prest gaudegu, eta entzuteko prest gaude hori bai. Azaldu behar dugu, abesti hau entzungo dugun hau ez dela diskokoa. Beraz, sorpresatxoa. Ikusiko duzu. Oraintxe prespa gaude, nahi duzuenean. Bakarri behituten eurena Amildegi ertzin imitzen daui eskena Ta pena, hori da pena Zelako pena Harime batzuk bakarri behituten eurena Amildegi ertzin imitzen daui eskena Ta pena, hori da pena Yes Egune positibo beti kule ez Yes Yes, guzuen ta hemen katik mile Sentimentuek bilpigien Famili llega zentzuten musikie Da tranquil, kontzeptu da erreza Gerlari lego zata bizi poza Egun argitxuten asten danien Amataten diz, herriko argizek Talako aizi eta jamaikar berdiek Kostako uinek ta energizek Kostaldien, bero-berotan hemen Ezin gara egon hobeto bestu gure Geure artien, lehiatzen gauz hemen Zoratuten zauzie, mainstreamera bidien Zelako pena Harime batzuk bakarri behituten eurena Amildegi ertzin imitzen daui eskena Ta pena, hori da pena Zelako pena Harime batzuk bakarri behituten eurena Amildegi ertzin imitzen daui eskena Ta pena Aulanda, ey Ya no entiendo nada, dame otra calada Egazein, lei Bakotza bera nagaz, kolektibu da laba Arri bihurtuten dalako Horregaitxi gogor laba kolektibo Ez du bihar korrektibo Gupidu aurrera eitzeko motibo ta Asamblada tan batuten dizen gaztiek Badakizie kolektibotasune dala bidie Dala bidie Eloraldi barrile gaur ez da modie Kostaldien bero-berotan hemen Ezin gara egon hobeto bestu gure Geure artien lehiatzen gauz hemen Zoratuten zauzie mainstreamera bidien Zelako pena Harime batzuk bakarri behituten eurena Amildegi ertzin imitzen daui eskena Ta pena, hori da pena Zelako pena Harime batzuk bakarri behituten eurena Ja, Kostako vibes Gato mikrofonuen, bombo klat Zelako pena Oraintxe itzuliko da set akustikora, jarriko diogu hemen abestitxoa, eta bueltatuko da. Hemen dugu geurean berriz, elkarrizketarekin jarraitzeko prest, Gatom, eta abestian, oantxe entzun dugun abestian aipatu du, kolektibotasuna dela bidea, eta diskoa egiteko eta musika egiteko ere, kolektibotasuna beharrezkoa izango da, ez da? Oso bai, oso beharrezkoa. Ikusi dugu orain, ze guk zorkezu zaitugu, baino streaming bitartez jarraitzen dutenek ikusi dute. Hemen planoa irikitzean, beste norbait dagoela horratzean lanean. Bai. Akaba da gu asegoten den selektoria, berape ekoizten da, rap eta... Baina zu elkarrizketa setera etorri nahi izan.
Berak musiki gazitzen da berba. Begira, ona da hori. Nik elkarrezketa batean irakurri dut zure rap estiloa ez dela hain amerikarra, baizik eta jamaikarragoa dela. Azalduko zenidak ze desberdintasun dauden bi rap egiteko modu horien artean? Azkenien oso komplikau da holan harina saltuti, azkenien da esaldizek botateko eran bere izten da. Azkenien zelan estrukturaten dien abestizek eta orduen batzuk da igual izan leike era jamaikarrago esateko eran da, ba igual regerantz botaten dauelako gehiago edo eta ez igual hainbeste rap hain klasikorantz. Eta rap hau reggae estiloko rap honen testu ingurua Euskal Herrian nolakoa da? Ba, badau jentetxue dabilena reggae eta rap adibidez Nikotina, Little Martin, Juancho bera, Cave, Ormestikiko bai dana. Da gero jente gehiago bai, Sistada eta Erlantz, Bizkaitxik, eta ezke azte manai esaten pilo bat dauz, Beñarranks, Donostitik, eta pilo bat jente da, orduen Gasteizen bai eskola bat dau, eta orduen... Geroz eta gehiago, azkeneko urteetan? Bai. Eta zergatik uste duzu dela hori? Azkenien generazio barrizek entzuten dauen musika estilu edalako bai. Hori zeta barin duan, ze jende gaztearengan gaur egun ez dakit herriko, egia bi urtean ez dela herriko jairik eta izan, baina reggae kontzertu batean edo egiten dituzuen saio horietako batean, jende gazteak oso ondo erantzuten du. Bai, azkenien, igual nire 80 nahi, eta nire generazioko jentie igual ja zizan jak rapa entzuten gehiago, guaino nagusi jau epe bai, azizan igual normalizatzen apurbet, eta hortik bera datorren jenteana, azkanen YouTubek erakusten dozkun gauza erdizek die rap, edo rapetik jaten dabe, edo hor dauz. Bai, duela gutxi ikusten genuen baita ere, zainbat herritan, ari dira udarako festak eta prestatzen, eta proposamenak jasotzen dituzte udaletan, herriko jaietan joko duten taldeen inguruan, eta ez dakiz herritako zerrenda zen, baina lehen postuetan zeuden talderik gehienak, reggae, rap, basagain, eta hemen... basagain be topera dabil. Topera dabiltza horrelakoak, eta aurreko batean kulturteknikari batek ere esaten zidan, aurtengo jaiei begira, gazteen aldetik jaso dituzten proposamenen artean, bazeudela Nikotina eta horrelako taldeak. Beraz, gazteen artean, gaur egun esan liteke, orain arte nagusi urte mordo batean zehar, estilo nagusi izan diren rock edo ska eta bezalako estiloak nolabait ere, ez baztertua, baina albo batera utzi dituztela gaztek eta beste iturri batzutatik edaten dutela. Bai, beste era bat da musika etxekue, eta egizia bai gaztiek dabizela animeten asko sortzen, ze era oso errez bat da musika sortziko, ez da bihar bateri bat, gitarra bat, oslako piano txiki bategaz eta ordenagailu bategaz zein aldozu orduen. Era askoz, nik esaten dut demokratizatu hau dauela rapen munduen, grabatxie eta sortxie. Eta musika estilo aldetik ere, zuzenekoari begira freskotasun gehiago duen zerbait da, hau da, zuen estilo horretan improvisatzeko joera ere badago, aukera gehiago dago agian, eta freskotasun hori da agian belaunaldi berriek ere estimatzen dutena. Ba, izan leke. Muk azkenien, igual freestyle holan estuetxen kontzertu baten, baina erratzen bazara edo beti botaten dugu freestyle batzuk hartu arte letra edo jentiegaz jolastie, ez da infinkue abestize, aldazuen aldatzen. Aldugu bota adibidez abesti bera hiru instrumental diferentetan. Rapien askotan gertatzen da hori igual kontzertuen aldatzi instrumentala. Orduen beste musika ulertzeko beste era bat bebai da. Ze igual jente nagusi jauek ez da ulertzen hori beti pasada azkenen cambio generazionalak eta aldaketa generazionala dauzenien. Bueno, badirudi belaunaldi honi gustatzen zaiola zuen musika estiloa, guri gustatzen zaigu, ze nik sekretutxo bat kontatu behar dizuet. Aurrekoan goizeko 3 aldera juergan topatu nintzen Nikotinarekin. Eta bere udarako
egutegia erakutsi zidan, erakutsi ez kontatu egin zidan, eta indartxo, esan nion, Jesus, ez duzu bat denbora eukiko berriro horrela goizeko 3etan tabernan egoteko, zenbat kontzertu eta zenbat herrietatik deitu dioten, eta zenbat gazte elkarte jarri diren berarekin harremanetan, eta indartxu dator. Eta jende gaztea izatea, holtza gainean dagoenak ere, agian konexio horretan laguntzen du, ezta? Bai, nik uste du baietx. Inigo, zure diskoaren ekoizpenean pixka bat sartuta, kontaizki guzu horrela, ez sekretuak ez, baina detailetxo batzuk diskoaren ekoizpena nola joan den, eta... Azkenien izaten zen, denbora libreetan ipintxi asko entzun dut Nigeria Afrobeat eta horako estiluek, eta hortik Senegaleko musika holan enbalak deitzen da, ez dako zerikusirik, ez da onin ez dut arrapatzen ondo. En plan da, bai. Eta entzuten, apurtxo eta aldatzeko, sobre todo, bateria edo perkusioak eitzeko erak eta holan. Hortik, batez be, pilo bat estilo entzun, ikusi eure zelan entzuten dauen, zuzenien, eta holan. Beraz, ikusi eta ikasi izan da, diskonen prozesua. Eta hori egingo dugu guk, ikusi eta ikasi ez da. Akaso, bigarren abestia eskaini nahi balin badigu, gu prest entzuteko. Zein izango da bigarren abestia hau? Hau da, Rabadab. Bigarrena, bai, perfecto. Badoa set akustikora, eta prestatzen ari den bitartean guk argiak itzaliko ditugu. Nahi duzunean. Momentutxo bat, ze ez dugu Rabadab entzuten momentu honetan, eta entzun nahi dugu. Ari gara hemen konpontzen, baina lasai, segituan ziur entzuteko aukera izango dugula. Momentutxo bat. Orain entzuten dugun. Badirudi arazoak ditugula, baina ea konpontzea lortzen dugun, eta oraintxe itzuliko gara. Momentutxo bat. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. Gaur bezalako egun batez 2003an, hainbat irratikate britainiarrek egindako ikerketa batek, Oasis taldearen Wonderwall abestia azken 2 hamarkadetako abestirik onena izendatuzun. 1985 taldeak argitaratutako bigarren diskoan aditu izan genuen kantua, What's the Story, Morning Glory izenekoan.
Album honetan, Roll With It, Don't Look Back in Anger edo Some Might Say bezalako arrakastak zeuden, eta horrela lan pare batekin Noel eta Liam Gallagher anaiak pop rock britainiarraren historian sartu ziren. Oasisek sailkapen honetan bertzea besti mitiko batzuk gainditu zituen, ala nola The Verben Bittersweet Symphony edo Rem estatuatuarren Everybody Hearts edo taldearen ere serkia den Losing My Religion bezalako klasikoak. Oasis. Today was gonna be the day, but they'll never throw it back to you. By now, you should have somehow realized what you're not to do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. And all the lights that light the way. Horrelako gara bigarren kafean, inork ezin digu esan, saio hau zuzenean egiten ez dugunik, ze zuzenekoetan bakarrik gertatzen dira horrelakoak, eta inork ezin digu esan ez garela lehen Julenak aipatu duen multigeneroak, ze Oasis entzutetik gaton mentzutera igaroko gara, eta hori ere bada nahiko aldaketa. Beraz, nahi duzunean. Hey. Rub-a-dub style. Oh, na, na, na. Rabadaba sartuten da gorputzera, dantzatera, tabulotik ezin atara. J'achète les rabadaba ou mon corps juge qu'elle l'ouvre, je danse tous les jours comme un chavas. Rabadaba sartuten da gorputzera, dantzatera, tabulotik ezin atara. J'achète les rabadaba ou mon corps juge qu'elle l'ouvre, je danse tous les jours comme un chavas. Comme un chavas, mon ami ça va. Kostako esizoten dauen ini barrak. Barra, lerro ez marra. Marrazo bat asistemi depredador itxaso zabalan. Lamdalan, gozata lamtalan. Malekum salam, garbidai musikalan. Je respect d'artiste edozen kontestotan, edozen momentotan, ta edozen lekotan. Banan, je crée de la musique même si je suis malade. Même si quelqu'un me quiera parar, je suis Sean MC et je sais pas comment fermer ma gueule. I don't know how to shut up. Nitaki cantaten hasta prenjan sarau. Hey, cantaten hasta montar sarau. Hey, de un lado pa'l otro lado. Rabadaba sartuten da gorputzera, dantzatera, taburotik ezin atara. J'achète les rabadaba ou mon corps jusqu'à louper, je danse tous les jours comme un chavas. Rabadaba sartuten da gorputzera, dantzatera, taburotik ezin atara. J'achète les rabadaba ou mon corps jusqu'à louper, je danse tous les jours comme un chavas. La société d'où t'apprend pas, mais mes amis sont sympas, yeah. J'apprends de l'error egunero, histórico en tu sortuteko helburu gaztagero. Pero por la matanza, je crois du sang, odola, otza. La nuit me fait sense. La vie trépidante, c'est rapide, maman. Je travaille pour mes familles, je chante pour mes amis. Tecnologie erabiltzen ez gara amis. No te cuento historias de la mini, de la mili. Lasaitasune bile, je partie mauritani. Topaten nabil, neure besteni. Inoiz ez dut pentsa galduko lekidotenik. Entendeme turber avec le monde de la énergie. Hey, pa seguir con la meta que me prometí. Rabadaba sartuten da gorputzera, dantzatera, taburotik ezin atara. J'achète les rabadaba ou mon corps jusqu'à l'ouvre, je danse tous les jours comme un chavas. Rabadaba sartuten da gorputzera, da. Rabadaba sartuten da gorputzera, da. Rabadaba sartuten da gorputzera, da. Hey, dantzatera, da. Yo. Bua, ze ona. Esan behar nun letra ikasi nahi nuela abesti honena, baino hasteko arazoak edukiko nituzke frantsesarekin, eta gero hainbeste esaldi ez dakit oroitzeko gai izango nahi zen. Horixe izan da bigarren abestia,
Baina beste galderatxo batzuk egin behar dizkiogu oraindik, beraz, etor dadila gure elkarrizketa maiera, eta oraintxe hasiko gara. Berriro, elkarrizketa horrekin. Ez dakit nondik hasi, ze sarraskia egin nahi dut, sarraskia da letren azterketa, baino, zure kamiseta oraintxe konturatu naiz, diskoko azala dela, ezta? Zeinek diseinatu du, bueno, diseinu hori? Diseinu da Wichitana. Eta... Bermioko gugaz lan itzen dagoen diseinatzaile bat. Eta ideia zurea izan da, berea izan da, elkarlana nolakoa? Kontzeptuak bota eta beran lana da. Bere diseinatzaile, bueno, ni kontzeptuak bota, berak ulertuten dagoen ikuspuntutik hartu eta... Aizu, entzule ikusten ari zarete, hemen streaming bidez jarraitzen duzuenak, irudian ikusten da kamiseta, horrela hobeto, eta aizu, diskoaren azala bera da. Eta galdera hori ja bidetik endutan ikusten dut orain bai sarraskiari aurre egiteko moduan zarela, baino lehenengo hau entzun behar duzu. Sarraskia. Beldurra ematen du, Hori da helburua. Sarraskian esan bezala letrak aztertzen ditugu eta letren inguruko galderak egiten ditugu. Gaur txintxoak izango gara. Batzuetan nahiko bihurri tortzen gara, beste batzuetan txintxoago. Gaur egokitu zaizu gure alderdi txintxoa. Ni disko entzuten ari nintzela, ikusi dut kontzeptu bat baino gehiago, baino bat berezeki behin eta berriz errepikatzen zela. Eta adibidez, diskoko lehen kantuan diozu, ez geratu zain, ez egon zai, mobiduai, eta azkenekoan, zepa joli, ez da polit, motxa da, hori ez itxaron zorionari. Baina beste abesti guzietan berriro aipatzen da kontzeptu hori, ez? Itxaroten ez egotearena, desikasten hasteko ordua da, ez itxi geroko, hasieratik zeneukan buruan kontzeptu hau, hau da momentua orainean bizitzearena? Ez, azkenien hori da sortzen duen zozer, abesti bat sortzen zu, inozu abitu, hementik urrengo abesti igual enfokatu aldot honen kontrako aldetik, edo holako zozer, eta askotan inkonstientie da bai, zuk esan duzuen, horrek, ez todaz pentsate momentuen, gero, zauzelez egoera baten, eta kultura diferente baten, musiki egiten, igual kontzeptu horrek errepikatzen die behin eta berriz, ikusten duzulako dan aldatzen dala. Perfecto, urrengoa. Beste abesti batean, Pachamama abestian esaten duzu, esperas conflicto armado en las trenas, que pena que la paz no quieran. Zein zuzenduta dago, esaldi hau? Esperas conflicto armado en la escena. En la escena, odio. En la escena. Esperas conflicto armado en la escena. Vale, eta bueno, hori. Bueno, galdera bereina da, ala ere, zein zuzenduta dago? Azkenien hori da, igual mesubet da, igual mesu agresibo bat esateko elkarlan ahitzeko, beste era batera esateko. Azkenin gauze bera, beste era batera esati edo. Azkenin da, igual jente asko, jente batzuk nahiz da dabe euren kabuz egin, beste inor barik, eta esateko era bat, ez begiratu bestie txarto, urreratu, ikusi eta sortu beragaz. Eta azkena, algaraka bestian, esaten duzu Afrika eskuzabaltasune, Afrika aman maitasune, zer da Afrika zuretzako? Eta esan behar dugu, ez dugu oraindik esan, gaur maiatzako 25 Afrikaren nazioarteko eguna dela. Azkenien niretzako Afrika esan da esperientzi ezberdin bet, inoiz ez totena bizi harinau, eta punto batetik askatasune, bebai, jentien postasune, eta gero badago horren kontra, bebai. Zelan aprobetxa izan garan jente zurize eta Europarrak batez be Afrika guztizez, eta binomio hori eruten zu Afrikanen Afrikatik. Da, jente oso majue leko guztizetan, eta beti atiek zabaltzen euren etxekuek, eta etxeko hori da Afrika. Ze ona, zoragarri. Hirugarren abestia entzun behar dugu, azkena izango da, ze arratsaldeko 6ak gainean ditugu, eta abesti horrekin utziko ditugu entzuleak,
Ze, esan bezala, laizter amaitzen joango gara, 6 gainean ditugu, Julen, abestia entzun aurretik agurtu ingo zaitut. Oso ondo. Bihar ikusiko zaitut? Bihar ez etzi, ostiralean. Etzi, bale, perfecto. Bueno, baina entzulei izango diegu, Julen ez dela bihar egongo, baina bihar bigarren kafea badagoela, lasai. Hankan motxe egongo da agian Julen gabe, baina bihar bigarren kafea badago, ni hementxe izango naiz, Oiana Maritorena hementxe izango da, Mai Gorostiaga hementxe izango da, eta ba hori, beti bezala. Kexatu egingo zara. Bo, inoiz ez. Ba, nahi duzunean. Yo. Costako vibes. African. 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 Hey. Bizitzen gaku da algaran, ez ibiltzien dandarrez, gordeten duz gauze ganbaran, astu ezkero negarrez, postasunek arrion albadan, gauzeko kertuten dizerrez, harin igarten darru bazaran, niri kontak gauzek dizelez, konta dizelez benetan my friend, wo oh oh wo oh oh, segiten dantza merezi dauen, wo oh oh wo oh oh, bizitzen momentonak ospatuten, wo oh oh wo oh oh, guzunekin astuten klitxe, wo oh oh oh. Aske, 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 betiko, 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 oh oh. Saiatuten gara egunero baie, ezin astu las cosas del ayer, astu ezkero sta bedabe falle, bai, astu ezkero sta bedabe falle, zetako, esazetako, guzun astu dozune bizi, ez dako, berez ez dako, zentzunik izartik ez itzigeroko, momentuen alzune egin ez itzigeroko, bizi osu da mutu barik, jau. Hey. Bizitzen gaku da algaran, ez ibiltzien dandarrez, gordeten duz gauze ganbaran, astu ezkero negarrez, postasunek arrion albadan, gauzeko kertuten dizerrez, harin igarten darru bazaran, niri konta gauzek dizelez, Afrikan, askatasune, Afrikan, askatasune, Afrikan, eitzen guzune, Afrikan, eitzen guzune, Afrikan, euren ondasunek, Afrikan, ondasunek, Afrikan, dauz lapurtuten Afrikan. Aske, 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 betiko, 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 oh, oh. Afrika gudau eurentzat baie, Afrika da bertako gaztin taller, Afrika autogestinun zale, konkiste gudauien godaui faie, Afrikantzat aberastasune, Afrikantzat geure maitasune, Afrikantzat aberastasune, Afrika da laguntasune, Afrika da aman maitasune, Afrika eskuzabaltasune, Afrika naturaltasune, Afrika da ez itzigeroko, bizi osu da mutu barik ez itzigeroko, momentuen alzune egin. Jau, Costako vibes. Gatom, Akaba, Costako crew. Hey yo. African, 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 euren ondasunek, African, ondasunek, African, dauz lapurtuten African. Aske, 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 betiko, betiko, betiko.
betiko Aske, betiko, betiko, betiko Yo, postako baiz mikrofonuen gaton bombo klat, akaba aparatuetan Sua! Keep calm and bigarren kafea.